Harri da, hori, gelditzeko botoia edo, utziko dugu hor, bale? Venga, hau kenduko dut, ez molestatzeko, eta joango gara berriro pantailara. Eta lehen komentatzen dizuena, horrein ikusten ari naiz, partaideak eta nire aurkezpena. Zakatzen badut tiro puntuetan, miten, badago hemen menu txiki bat, eta gauza gutxi dauka, mitek. Eta lehenengoa da, bat da grabatxarena, eta aldatu diseinua. Hemen, aldatu diseinuan, aukeratu ditugu 4 diseinu. Bat da automatikoa, berak aukeratzeko nahi duena. Normalean aukeratzen du lausak eta fokua batera. Lausak jartzen baditu, bakarrik ikusiko ditut partaideak. Bale? Hemen, lauki batzuekin, eta bakoitzean bat. Fokua da, bakarrik ikustea, edo hitz egiten duena, edo aurkezten dena. Hori da komeni zaiguna orain. Ustea fokua, ez dugu ikusiko jendea, baina nire aurkezpena ikusiko duzue pantaila osoan, bale? Hori baita genoski, ikaslei, gomendatu egiteko, bale? Bale, hemen dago gauza berri bat, zenbat ikusi nahi duzuen jartzen badut automatikoa edo lausak, zenbat persona ikusi nahi dugun, bale? Lehen onartzen ziren bakarrik 16, baina orain onartzen dira gehiago, mitekin, bale? Baina jarriko dugu fokua, eta bale, eta itziko dugu, besterik ez. Mit ikusiko dugu edo gaur amaieran edo urrengo gunean praktika egin baino alden, bale? Orain bakarrik ikusiko dugu gainetik, baina ez ja gauza gutxi gehiago dauka. Ezarpenak eta bat. Baina, venga, jarraituko dugu, hasi gara pantaila aurkezten eta grabatzen, bietan. Lehenengoa gogoratu, hemen zegoela aurkezpen bat zuekin partekaturik, gauza guztia daude hor azalduta, hemen dago menu txiki bat, eta menu horretatik abiatu alzarete edozein gauza egiteko bideo batekin beti, eta gero amaieran, iazten ezaidan gero amaitzen dugunean, badaude pantaila pare bat, pizka bat gomendio batzuekin edo osteka batzuekin. Vale? Hori badaukazue partekatuta eta eskura. Venga, orduan, joango gara gure Classroomera, orduan edozein aplikaziotik Google Drive-ekoa, edo Google Suite-ekoa, aukeratzen dugu ikasgela. Eta pasaden egunean bazegoen sortuta Munoa el Pilar gela, horretan sartuko naiz, bale? Munoa el Pilar, hemen daukat, gela, klik egin, eta sartuko naiz gela. Pasaden egunean ikusi genuen lehenengo gauzak, ez da korrontea, bakarrik hori, iruzkinak egiteko gela, ikasleek, edo irakasleak egiteko iruzkinak. Iruzkinak dira bakarrik hori, txal moduko, komentario bat, gela barruan. Eta ikusten baduzue, baten batek egiten dituela aproposak ez direnak, kendu alduzue, bale? Jendea menutik, orain ikusiko dugu, kendu alduzue. Hemen agertzen dira, egiten ditugun iruzkin guztiak, zer idazten badugu, eta agertzen dira irakasleak argitaratutako lan guztiak, bale? Egite ditugun lan edo material guztiak, hemen agertuko dira. Venga, ikasgelako lanean, hasi ginen ikusten lehenengo gauza, beti importantea, sortu gaiak, inguru, euskera, mate eta bar, gero material guztiak eta lan guztiak ondo antolatzeko bakoitza bere lekuan, eta hasi ginen hori, materiala sortzen, konsulta materiala, eta gogoratu, Drive-eko dokumentuak, ordenagailuan ditudan dokumentuak, web estekak, YouTube bideoak, gehitu alditugu. Eta lana barruan, ikusten genuen, nola utzi aldiegun ikasle guztiei bakoitzari dokumentu bera, baina desberdina, hor lan egiteko, ni planteatzen dio da lana. Hemen lanean noski, lanean edozein motatako lan egin alda. Nik egin nuen hori, dokumentu bat eman aiek betetzeko. Baina izan alda, material batzuk utzi, hor bertan, lanean bertan, material batzuk utzi, badaukago aukera, badaukago aukera, materialak usteko hemen, gehitu eta berdin, gehitu aldiogo materiala, eta ez utzi dokumenturen bat, baizik eta aiei eskatu. Haizu, aztertu dokumentazio hau, eta gero egin PowerPoint bat, edo egin aurkezpen bat, azalpen bat, edo laburtzen.
edo zailkapen bat egiten, animalien zailkapen bat, baina zuk sortu, ikasleak sortu dokumentua, eta gero ikasleak bidaltzen bindiri. Vale? Entregatzen duenean lana, gero ikusiko dugu pizka bainetik baita ere, badako aukera. Añadir archivo, vale. Vale? Gehitzen du archivo hori, berak egin duena eta tito. Orduan, hemen lanaren barruan, edozein gauza egin alda, bururatzen zaizuena, edo. Bai. Idazten dugun materiala gero posible da, haiek egitea eta guztizentzea, baina hor bertan? Nola? Idazten egite emagun, idazten dugu lariketa bat, gogor batean. Bai. Eta haiek egin dezakete ordenagailuan. Bai. Eta zezego eta hortik ja egin zuzenketa. Bai, hori da, esaten dudan, haiek entregatzen dutenean lana, lan bat entregatzen dutenean, bueno, vale, badaukat hemen zabalik kontu bat, baina ez dugu izango, nova material, gelen menua, vale. Hemen adibidez, badago frogak egiteko, gelen menua, baina ez dakit zein gelatakoa izango den. Vale, gero ikusiko dugu. Badaukat prez hemen ikasle bat, gero frogak egiteko, eta gero ikusiko dugu nola berak gehitu balduen baitare lan bat, vale? Edo artxibo bat. Bueno, orain ja, hasiko gara pizka bat, gauza berriarekin, lan galdeketa duna, vale? Galdera, bakarri da galdera bat egiteko, eta galdera bat egiteko behar badaz dugu inoz erabiliko. Horretarako badaukagu lan galdeketa duna, eta hor bertan sartu galdugu nahi ditugun galderak, vale? Ez dakiz ergaitik galdera txiki bat edo, egiteko hor dago jarrita, baina gehienetan ez erabili. Bueno, lan galdeketa duna, vale? Zakatzen badugu, lan galdeketa duna, vale? Zakatzen badugu, behitu, agertzen zaigu, leio berdina, leio hau ezagutzen dugu pizka bat, izena emateko, eta horrelakoa, vale? Izena emateko, ala badaukat jarriko diota, eta jazta, vale? Izena jartzen ez badiogu, ez dugu hartuko sortzea, vale? Gargibide batzuk gehitu alduzkigu, gehitu aldugu berriro materiala laguntzeko, sortu aldugu materiala momentu honetan, baina hori normalean ez dugu egingo, prestaturik izango dugu. Ez gara hasiko orain sortzen un dokumento de una hoja de cálculo, da gara, vale? Eta agertu zaigu hemen ja eginda formulario bat. Badaukago ja formulario bat prest. Eta esaten dizuena da hasiera batetik Classroomekin. Dana integraturi dago Classroomen. Ez gara ibili behar, que si voy a Gmail, que si me voy a Drive, que si me voy a los formularios. Dana dago hemen integratuta. Nik hor daukat formulario bat, sakatuko dut orain formulario hori prestatzeko, eta joango naiz formularioetara, baina automatikoki. Vale? Ez naiz Classroometik atera behar. Vale? Bai, hemen bertan. Ez que ya, bueno, ya está, sortuta dago. Orain, bakarrik, bete behar dut. Vale? Venga, eta formularioekin hasi baino lehen. Hemen dago aukera importante bat, kalifikazioak importatzeko aukera, gaituta egon behar da normalean. Horrela automatikoki jasoko dugu. Puntuazioa eta nota. Vale? Albokoa, eskuinekoa, ja ezagutzen dugu, zein geletan, normalean gauden gelan, ikasle guztiekin ala batzuekin bakarrik, puntuak, hori zenbat emango diegun, venga, dagoen hemen ezagatxarena, behitu berdin, ni hemen orain dago, tekeatu txiki batekin, eta behar bada batzuetan kostatuko zait, baina ohitu behar, bale? Venga, epe muga daukan ala ez, hor agertuko da badakizu, egutegi bat eta aukeratzen dugu, epe muga jarri nahi badugu, bale? Gaia, orain bai jarriko dut gaia, eta jarriko dut mate, egingo dut formulario bat materako errezena delako. Eta argibideak, hori egiteko, errubrika bat, bale? Bueno, joango gara orain bai, betetzera formularioa. Eta zakatzen badu formularioan, bueno, azten zait, edo agertzen zait formulario bat, zuriz. Ez dakit egin duzuen, beti dituzuen formularioak, inoiz, jaso bai ziur. Jaso eta, baina bete eta egin ez. Bueno, orduan horregatik edituko gara pizka bat gaur, honekin, lasai, tranqui, eta gero zuek pizka bat praktikatu, bale? Egingo dundik formulario txiki bat, aukera gehienekin, eta gero txiko dizuen lauden bat edo zuek egiteko
pare bat edo. Eta horrengo gunean ja, bai, askoz gehiago. Bueno, lehenengo gauza, sartu bezailazte, nik beti gomendatzen dut. Aldatzea izena, bale? Bestela gero, blankuit, eta badaukat ez dakit zenbat blankuit, berdinak. Eta ez da enteratzen. Bala, nik aldatuko diot izena, harin egiteko horrela, eta hemen berdin, bidekuetan, jarriko diot izena, bale? Hori da formularien izena. Noski, izenean jarri, zeo zer, ondo desberdintzeko, gero, batuketak, kenketak, matematikak, da gizero, bale? Bueno, basiko gara ikusten galdera. Aukeratu du matematika erreza delako, momentu batean hemen lan egiteko, bale? Hemen badaukago ja galdera bat, prest, bale? Hau da bere lehioa. Eta hemen daukago menu txiki bat. Hau da beste galdera bat gehitzeko. Hau da, ez dakit hemen diko no irakutzen dudan. Bale. Importatu galderak ero. Hemen da testu alda jartzeko. Hemen gehitu aldiogo galderari irudi bat, edo bideo bat laguntzeko. Eta hemen egin alditugu, ez dakit abitzen dioten, mailaka edo, bale? Edo taldeak. Bueno, ez dut irakurri zen hemendik, eta ber, zer jatzen duen, nola ditzen dion. Atala, bai, atalak. Gero salduko dizu ez den atal bat, eta zertarako erabiltzen den, bale? Bueno, hemen daukagu, importanteena. Zein motatako galdera, edo zein motatako galdera egingo dugun. Eta bai ditugu desberdinak. Lehenengo erantzun laburra, erantzuten dena hitz batekin, jazta. Vale? Normalean. Paragrafoa, erantzuten dena hori, da paragrafo batekin. Aukera anitzak, askotan egite ditugunak, lau aukera edo, kuadroak eta goitiberako zerrenda. Hiru hauek oso antzekoak dira, baina desberdintasun txiki bat dago. Ai, berriro bateriarena. Bitu pasan egunean ere gertatzen zaidan. Eta ez dio jarri. Vale, venga. Hiru hauen artean, desberdintasun txiki bat dago. Aukera anitzak, izango ditugu lau aukera, baina bakarrik utziko dugu bat aukeratzen, bale? Bat bakarrik. Kuadroak berdin jarri ditugu lau aukera, eta utzi aldiogu ikasleari bi hartzen, bale? Momentu batean, egon aldira lau, eta bi baliogarriak. Orduan, jartzen badugu kuadroak, aukera izango du, bat baino gehiago aukeratzeko. Goitiberako zerrenda berdina da, emango dizkiogu lau aukera edo, eta bakarrik aldatzen da orkesteko era. Agertzen da barra txiki bat, askotan ikusten duguna, sakatzen dugu, zabaltzen da barra aukerekin, pikatzen dugu zein den, eta jazta. Vale? Zabaltzen den barra bat. Kargatu fitxategia, fitxategi bat kargatzeko ordenagailutik. Eskala lineala batzuetan egiten duguna baloratzeko gauzak, baloratu de 0 a 10 ez dakitzen, bale? Aukera anitzeko zareta, hori izango da taula batean aukeratzeko erantzunak. Taula batean jarri aldugu adibidez. Lerroetan animaliak eta zutabetan familiak. Eta orduan, segun zein animali, zein familietan klasifikatzen dugu, bale? Zailkapenak egiteko. Zareta kuadroduna antzekoa da, baina aukera gehiago hartu alditugu, hemen, zutabe bakoitzean bakarrik aukera bat. Baina hemen adibidez bat baino gehiago. Haue bezala, bale? Eta data eta ordua, data eta ordua jartzen. Venga, ziko gara erantzun laburarekin. Eta lehenengo gauza izango da, jartzea galdera, bale? Zein den galdera. Eta nik hemen erreza egiteko, jarriko dut bi, gehi bi. Vale. Bi gehi bi. Hori izango da errezena, ezta? Hemen jarri aldugu testu bat, baina normalean ez dugu inoiz egingo. Eta bakarrik hemen behin eginda galdera, interesatzen zaiguna da hemen bi gauzak. Derrigorrezkoa egin ala ez,
normalean bai egingo ditugu derrigorrez erantzuteko galdera guztiak, eta gero hemen badago, azalpena erantzun bidez, baliazioa. Erantzun laburra denez, barengoen beste gauza batean. Venga, bi gehi bi. Erantzunen gida, badaukagu galdera eginda eta derrigorrezkoa jarrita, joango gara erantzunen gidara. Beti, joan behar dugu erantzunen gidara, esateko zer dagoen ondo eta zer dagoen txarto. Bera jakin behar du, zein den erantzun ona. Vale? Orduan, hemen badaukagu, gehitu erantzun zuzena, jarriko dugu 4. Hori da erantzun zuzena. Vale? Eta zenbat puntu emango diogun. Puntu bat. Ya está, vale? Jarri diogu zein den zuzena, eta emango dizkiogun puntuak. Batzuetan jarri aldugu beste zuzen bat. Onartuko dugu adibidez, hau. Onartzen badugu baita ere hori, jarri aldugu. Hori gertatu zaigu askotan ortografia katxekin. Suposatu bala, zein da Euskadiko hiriburua? Nola onartuko duzu Gasteiz? Ondo, biak zetarekin, biak ezerekin, onartzen badituzu, jartzen dituzu hor. Eta orduan onartzen dituzu guztian ez eta katxe izan, bale? Orduan hemen normalean jarriko dugu bat, baina jaki jarri aldirela gehiago momentu batean, bale? Baiazta erantzunak zeintzu diren, eta zenbat puntu emango diogun. Baiazta, eginda. Badaukago ja, eginda lehenengo galdera, bale? Erantzun laburra. Gehituko dugu galdera bat. Ez dugu egingo, paragrafoa berdina delako. Baina paragrafoan zer gertatzen da, ezin duela zuzendu, noske. Paragrafo bat izango da luzea, idatziko dute luze. Formularioak ezin du zuzendu, hori bai zuzendu behar dugu guk, ez da? Bale? Venga, orduan joango gara, urrengora eta izango da aukera anitzak. Eta berdin, egingo dugu galdera, eta horren jarriko dugu 3 gehi 3. Bale? Venga, aukera anitzak dira, 3 gehi 3 da galdera, eta orduan hemen jarriko ditugu aukerak. Behan, agertuko diren aukerak. Lehenengoan jarriko dut 6, bigarrenean jarriko dut 7, hirugarrenean 8, eta hemen jarriko dut 5. Vale? Hori dira agertuko diren aukerak eta berriro. Bueno, hau jarri ditu, jarri aldira gehiago edo gutxiago nahi dituzuenak, derrigorrezkoa. Eta orain bai hemen puntuetan badago aukera importante bat. Erakutsi aguzaz aukeren errenkera. Hori da, nahaztu erantzunak, ez agertzeko beti orden berean. Batzuetan egin aldute formularioa behin baino gehiagotan, ikasleek. Sartu egiten badute, egin berriro. Eta orden berean baldin badaude ikasiko dute ordena. Edo bat, bestearen ondoan baldin badago, zikatzen du eta bigarrena, bale? Orduan, nahazten badira, nahaztuko dira beti erantzunak eta ez dira agertuko orden horretan, bale? Orduan beti, erakutsi gauzaz, eta, bale, bi gauzak eginda. Orain berriro orduan, erantzunen dira. Eta esango diogu zein dagoen ondo. Zein dago ondo? 6. Ya está. Eta zenbat puntu emango diogun. Bat. Bale. Beti, joan behar dugu erantzunen gidara, hor esan zein dagoen ondo, eta puntuak. Ya está, besterik ez. Bale, eginda. Badaukagu ja, 2 galdera eginda. Venga, beste bat. Aukera anitzak, horren ikusteko desberdintasuna, jarriko ditugu kuadroak. Bale? Eta hemen kuadroetan, berdin. Egingo dugu galdera 4 gehi 4. Venga, eta lehenengo aukeran jarriko dugu 8, bigarren aukeran behitu jarriko dugu zer jarri duz, 6 gehi 2. Hori ere ondo gongo da, bale? Orduan kasu honetan 2 aukeratu beharko izango ditu ikasleak, 2 ondo daudelako, bale? Besteak, aurrekoak, bakarrik ikusten du bat aukeratzen, baina honek utziko du 2 aukeratzen. Venga, hemen jarriko dugu 5, eta hemen jarriko dugu 9. Bale? Venga, 4ak jarrita, derrigorrezkoa eta nahaztu. Bale? Hori beti. Venga, erantzunen gida berriro,
Eta orain bai esango diot, hau eta hau daudela ondo, biak. Eta berriro puntuak, bat. Bale? Baina azte eginda, berriro. Pausoak beti dira berdinak. Joaten naiz, edo antolatzen du galdera, eta gero joaten naiz bidara, erantzunen bidara. Bale? Venga, badago eginda, pin, egingo dugu beste bat. Venga, eta frogatzeko baitare, mota bakoitzeko bat egiteko, egingo dugu, venga, vale. Egingo dugu orain, goitiberako zerrenda. Izango da berdina, jarriko dugu 5x5, eta lehenengo aukera izango da 10, bigarren aukera izango da 6, horrengo aukera 12, eta horrengo aukera 14. Baina ez da betikoa, beti berdin, derrigorrezkoa eta nahaztu erantzunak. Banoa erantzun gidara, eta esaten diot, ondo dagoena dela, 10-koa, bale? Hor markatu da, 10-koa, bale? Puntuak, bat. Eta jazta, eginda, bale? Gero, egingo duzu zuek, momentu batean formularioa, emango duzu denbora, baitzen dudanean, egiteko eta pizka bat frogatzeko zuek egiten galderaren bat, bale? Venga, hurrengoa gehituko dugu, galdera bat, eta orain, egingo dugu eskala lineal bat. Kargatu fitxategia, ez dugu egingo, normalea fitxategi bat kargatzeko dago. Eskala lineala egingo dugu, eta izango da, hemen, normalean ez dakit hau askotan erabiliko dugun galdera bat egiteko. Normalean, valorazioak egiteko erabiltzen da, ezta? Pasatzen dizuetenean formulario bat, valoratzeko, adibidez ikastaro bat, edo zein gauza, materiala, emandako materiala, ponentzia edo, hor baloratzen duzu, ezta? Horretarako erabiltzen da batez ere. Orduan, lehenengo gauza izango da, valorazioaren neurria, edo normalean batetik 10 egiten ditugu valorazioak, baina esan alda batetik 5, bale? Zein tarte erabiliko duzuen valoratzeko. Galdera izan alda ala pozik zaude, eta jarri ia pozik dago, bale? Hemen jarria ditugu etiketa, baina normalean ez errez, berriro egingo dugu derrigorrezkoa. Hemen ez da gertzen orain naztearena, ez dagoelako erantzunik. Eta erantzunen gidan, bai, hemen, behar da, erantzuna ez dago, puntua jarria ditugu, baina onelako etan ez da jartzen punturik, ez da, normalia. Orduan otziko dugu 0 punturik. Hau, hori, bakarrik erabiltzen da pizka bat ikusteko, hori, satisfazioa edo aurrelako hori egiteko, bale? Venga, orain bai egingo dugu aukera anitzeko zareta, bale? Eta bitu, hemen bai agertzen zaigo ja bi zutabe, errenkadak eta zutabeak. Zer jarriko dugun errenkadetan eta zer jarriko dugun zutabetan, bale? Orduan, adibidez, bale, ez, venga, bai, ez du sortu berri bat, bale? Orduan hau txiko dugu zegoen moduan, eskala lineala zen, bale, jazta, gehituko du galdera, ez du gehitu lehen galdera. Betu eskala linealena nola harritzen den, ezta? Hor aukeratzeko batetik bestera. Venga, orain bai, aukera anitzeko zareta, eta galdera, venga, egingo dugu, normalean egiten dut beti ornodunak eta barrekoak, venga, bueno, zailkatu izango da. Vale, zailkatu zenbakiak adibidez. Errenkadetan jarriko ditugu zenbaki batzuk, adibidez, 4, 3, eta 2. Vale, bueno, jarriko dugu beste bat, venga, 5. 4, 3, 2 eta 5. Eta zutabeetan jarriko dugu zer diren bakoitiak ala bikoitiak. Orduan horberak, lauki batean, aukeratu behar du, hori, bakoitzari bere marka jarri, vale? Bakoitia eta bikoitiak. Vale, hori da agertuko dena zutabeetan eta lerroetan, ezta? Berriro
beharrezkoa, eta berriro nahastuko ditut. Banoa erantzunen gidara, eta hemen esaten diot zein dagoen ondo. Lau, zer da, bikoitia, hori dago ondo. 3, bakoitia, hori dago ondo. Hemen hau dago ondo, eta hemen hau dago ondo. Vale? Hemen bakarrik dago arazo txiki bat, puntuazioan. Puntuazioak behitu, agertzen da puntu bat, lerro bakoitzerako, edo 0, edo 1, edo 2. Baina ematen badiot, puntu bat, lerro bakoitzerako, bueno, guztiz ondo, goteko lauak erantzun behar ditu ondo. Baina orduan ematen ari naiz, lau puntu galdera horretatik, bale? Ba hori gero zuzentzerakoan kontutan hartu. Ui, ezte galdera honi eman diot da, puntu, kontuz, bale? Egin behar da hor pizka bat, hori porcentaia edo. Posible alda haiek erantzunak ikustea eta zuzenean erantzunak ez da posible. Erantzunak ikustea haiek? Ez dakite galduko den urruntzen aizenean soinuan, vale? Espero dut ezek. Bueno, venga, eginda, badakago eginda, eta jazta, vale? Venga, bueno, ez du gehituko beste bat, ezke hau guztiz zeltzeko izango da. Aukeratzen badut, bueno, bai, venga, egingo dugu momentu batzean. Sare eta kuadroduna, venga, orain bai, jarriko ditut berriro zenbakiak, 4, 3, bueno, 7, eta 8, vale? Berriro izango da zaitatu zenbakiak, baina orain jarriko ditut 3 zutabe. Lehenengoan jarriko dut bakoitiak, bigarrenean jarriko dut adibidez bikoitiak, berdin, baina orain emango dut beste aukera bat, lehenak, primoak. Lehenak, primoak, bale? Ba, berdin, da aukeratzeko bat baino gehiago, zutabe bakoitzean. Lehen bakarrik aukeratuak zen bat, baina honek ematen du aukeratzeko gehiago, bale? Bueno, orduan, bale, ematen diot, behartu, erantzuten, eta nahaztu. Bale, banoa erantzunen gidara, eta hemen erantzunen gidara esaten dio zein dauden ondo. 4, bakoitia da, baina ez da lehena, bale? Hoi, bakoitia, bikoitia. Bena, 3, bakoitia da, eta lehena, primoa da. 7, bakoitia da, eta baita ere lehena, primoa. Eta 8, bikoitia da, baina ez lehena. Hemen berdin puntuetan, bala, ematen badiogo bat bakoitzari, kontuz gero. Honek ematen duena da, hori, aukera bat baino gehiago aukeratzeko. Bale? Venga, eginda. Bale, badaukagu formularioa eginda. Orduarena eta bakarri da ordua eta data jartzeko, sakatzen badugu bakarrik agertuko da hor ordua eta data. Vale? Venga, pipipin. Aukeratzen badugu adibidez. Data, ba, agertzen dena da galdera bat eta gero, ba, urtea edo jartzeko. Vale? Baina normalean ez dugu erabiltzeko. Venga. Bueno, lehen komentatu dugu. Atalak, bale? Hemen bakarri dago atal bat. Egin dugu formulario bat, atal batekin. Gehitzen badiot atal bat, beste atal bat, behitu. 2 galdera artean ja sortu da tarte bat. Eta hemen agertzen da, 2. atala. Eta egingo dut beste bat. 3. atala. Bale? Badaukat 3, bueno, 4 sortu ditut azkenean. 4 atal daude. Bale? Ba, bueno, orain baldin banoa galdera batetara, agertu zait, venga, bueno, vale. Vale. Venga, erantzunen gida, venga. Vale. A ber, no sé, bueno, hemen egon behar zen, derrigorrezkoa, eta hemen, agertu behar zen. Ba,
zer gaitik ez agertu. Agertu behar zen, hemen, menuan, galdera bakoitzean, agertu behar zen joatea, jodetak zer gaitik eden agertzen. Ez dakit zer gaitik eden agertzen. Atalak egin da badaude, da galderak ez daudelako. Vale, baina hemen, menu honetan normalean agertzen da, orain, ez dakit zer gaitik eden ez, bera tardatu da pizka bat kargatzen. Bueno, baldin banoa orain atalak egitu ditut, bale? Atalak, bigarrena, hirugarrena eta. Orduan, joaten baren zorain galdera batetara, eta zakatzen badut 3 puntuetan, agertu zait, orain berrio batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Venga. Zer gaiti batzuetan bai ematen dit aukera, eta beste batzuetan ez. Hala, ez dutela etxe, batzuetan gertatzen diren gauzak, horregatik esaten dizuet, Batzuetan gauzak gertatzen direla eta ez dakizu zer gaitik. Momentu batean bai agertu da, orain ez da agertu, baina normalena da agertzea hemen, menu honetan, agertzea joan atalera erantzunaren arabera. Vale? Zer esan nahi du horrek? Lehen agertu da eta orain ez. Normala agertu behar da guztietan. Galdera guztietan agertu behar zen. Vale? Ez dakit zer gaitik lehen agertu eta ez. Baina normala agertzen da. Eta zer esan nahi du horrek? Segun zein den erantzuna, zuk egin aldituzu atal desberdinak zailtasun desberdinekin. Suposatu, txarto erantzuten badu galdera, bidaliko diot bigarren atalera. Eta bigarren atalean izango ditu galdera errezagoak. Ondo erantzuten badu, bidaliko diot hirugarren atalera. Eta hor egongo dira zailagoak, galderak. Jada antolatu, ez dakit pizka bat profesionalagoa, ezta? Baina momentu batean, jakin egin aldela. Eta orduan mailak alan egin. Segun zein den erantzuna, txarto, bigarren atalera. Eta bigarren atalean, beste galdera batzuk errezagoak praktikatzeko. Ondo, hirugarren atalera. Eta hirugarren atalean, galdera zailagoak, edo pizka bat sakonagoak. Batzuetan gertatzen dira horrelako gauzak, Hor agertu behar zen. Baina hor jartzen du mugatu persona bakarraren zutabeko, ez. Erantzunen gidan, ez, baina erantzunen gidan ere, erantzunen gidan normalean gero agertzen da hemen, baita ere, bidali badiozu atalera, hemen agertzen da jartzeko zein ataletan. Baina ez dakiz ergaitik ez den agertzen orain, benetan. Erantzunen gidan bai gero ateratzen da, egiten duzunean, adibidez honetan sakatuko du. Onertzen badizu hori, erantzunen arabera joatea, hemen bai orain, adibidez, bale? Bega, joan atalera erantzunen oinarrituta. Eta orain bai behitu, nola aldatu den, lehioa. Bale? Eta orduan, erantzuten badu 10, ondo dago, joan hirugarren atalera. Eta hor egongo dira, galdera zailagoak. Vale? Hau da ja pizka bat aurreratuagoa, Ja sakondu gehiago eta pizka baia hobeto antolatu. 6 txarto dago, joan adibidez bigarren atalera. Hor egongo dira errezak. 12 txarto dago, bigarren atalera. 14 txarto dago, bigarren atalera. Vale? Orduan antolatu aldugu mailaka eta ikasleen mailaren arabera egin. Vale? Bueno, eginda dago ja. Kontuz orain, askotan pensatzen duzu, orain dago botoi bat bidali eta ez dakiz zer. Vale? Ez duzu ezer egin behar, Ez da bidali behar, ez da ezer egin behar, ez da partekatu behar. Partekatzen da automatikoki, horregatik da importantea klasun. Dan egiten duelako automatikoki. Vale? Baina hemen kontuz gauza batekin. Niri gertatu zait gaztaro batzuetan, Zuei ez zaizu gertatuko. Vale? Joaten bagara hemen ezarpenetara badaukagu hori, ezaugarri batzuk aldatzeko edo. Eta hemen badago bat pizka bat arriskutsua dena, eta da hau. Mugatu berritzegun ibezero lau, barakaldoko titititi, formularioa.
Ni banago berriro pasaren egunean bezala gonbidatzeko gela, bale? Gogoratzen duzu ezin gonbidatu. Domeinu desberdina garelako. Ni begun ezero lago eta zuek, el Pilar eta besteak Munoa, bale? Usten badut hori bikaturik, bakarrik berritzegunekoak ikusiko dute formulario hori, bale? Zuei ez aizu gertatuko, egingo dituzue formularioak ikasleen txat, guztiak zarete el Pilar edo guztiak Munoa, bale? Ez duzu izango arazoa, baina bada espada, edo beste batzuekin partekatu nahi baduzue, kendu, bale? Kendu. Eta orduan hemen baita ere, bildu helbide elektronikoak, sakatzen badut hemen, lehenengo galderan, agertuko da automatikoki, jarri zure helbide elektronikoa. Vale? Eta gero nik hartuko ditut helbide elektroniko horiek erabiltzeko. Hau, importantea momentu batean jakiteko nork erantzun duen bakoitza. Gero ikusi nahi badugu banan-banan formularioak ikasle bakoitzak erantzun duena edo, bere helbidea agertzen bada hor, jakingo dugu nor den ikasle hori. Beste da batzuetan zailagoa da ikustea, bale? Venga, beste aukera normalean ez dugu ukitzen. Beitu, hemen bai, nahi baduzue nahaztu galderen ordena baita ere, aurrekoa zen nahaztu galdera batean nahaztu erantzunak. Hemen da nahaztu galderak. Esateratzeko beti orden berean, bale? Eta azterketa bihurtu, hemen lehen formulario normal batean saltzen bazarete, formulario eta ara baldin bazoaz, eta egiten baduzue formulario bat, Classroometik kanpo, eta azterketa bat egin nahi baduzue, gehitu behar da aukera hau. Baina Classroomek ja badauka, zuzen, bale? Bihurtu azterketa. Venga, gorde. Eta bai, dana eginda, izten dugu formularioa, eta badaukago ja hor eginda, bale? Badaukago hor eginda. Egingo dugu sortu lana, venga, hemen ja, uste duten dara zegoela jarrita, sortuko dugu lana. Venga, eta orduan hemen mate barruan, agertu behar da hor ja, bale? Sakatu, eta sakatzen badugu, ja formularioa ikusi aldugu. Eta bete aldugu, bale? Joango zarete orain zuek, betetxe formularioa eta ikusteko nola ikusten den formularioa. Bueno, bai. Eta, noski, egiteko lehen gonbidatu behar zaituzte. Pasaren egunean ez lortu horregatik, baina ja administratzaileek egin dute bere lana, egin dituzte ja debereak, eta gehitu dute, bale? Eta aldatu dute hori aldatu behar zena. Orduan joango naiz gehitzera, lehen egituko dut ikasle 0 froga bat egiteko. Vale, ikasle 0 begune 0 vale, pumba. Eta horrein gonbidatuko zaituztet zuei, vale? Eta gogoratu hemen pasaren egunean, neukala, hori, zuen korreo guztiak. Vale? Venga, da. Venga. Bueno, dizu nahi. Venga. Ez dakit grisa jartzen ari denala ez dut ikusten oso gris. Baina, bueno. Bale, kopiatuko ditut, ez dakit hartzen ari den, ez da ondo ikusten pantalla eta ez dakit hartzen ari den, Bale, baina hemen, pegar, bai, ematen du hartu ditula guztiak, bale, hori dira Munoarenak, eta hemen egongo zaretze el Pilarrekoak. Bale, hartu baitaren, eta kopiar, pegar. Bueno, gonbidatuko ditut, lehen hauek. Venga, eta orain besteak. Bale. Pikatu hor, guztiak hartzeko, bale, beti. Batzuetan, bueno, ez du usten bezala, gonbidatzen. Bale, venga, guztiak egongo zarete ja gonbidatuta.
Orduan egingo dugu, agertzu duen, venga, ba ez dakit 20 minutu edo, pizka bat bakotxeak edo zuen artean, erantzuteko formularioa, eta praktikatzeko pizka bat ja, gela bat baldin badaukazu egin, da pasaden eguna egin bazen duten, frogak egiteko, bestela egin orain, formulario txiki bat. Vale? Ia ze arazoa sortzen diren, arazoa dituzuen hori erantzuna jartzeko edo moldatzeko eta gero galdetzeko eta ikusteko denon artean, bale? Arazo hori baldin baduzu. Venga, nik hemen daukat, behitu, hemen baneukan, uste dut, bai. Arrezakego hemengoa, no? Bai. A ver. ¿Qué va? Es que ni ganéis hori, amatatu dizegoen armairua. Baina, eurak gara klabamena, Nandik hartziko gara gure... Sartu zoen kontuarekin, batein kontuarekin, hemengoa. Zemailera joan, izango duzu gonbidapena gelara eta sartu berak. Egin lehen nire formularioa eta gero praktikatu zuek egiten. Vale, hori entendido eta agertzen diren lehioak entendido, no. Vale, hor daude, hori el tablón, vale? Basa duten el tablón eta hori agertzen da nik publikatu ditudan ja edo materialak. Sakatzen baduzue, baso baztela, zuzen. Siguiente, hori da, siguiente. Vale, hori da el formulario, sakatu eta bete. Vamos a ver, chicas. Venga. Bitu, hori agertzen da goian, gora igo pizka bat, goraino. Bitu, hori agertzen da ja, tu dirección de correo electrónico, eta agertzen da zurea, ni jarri dudalako que lo recopile los correos, ¿vale? Egin baten bat, baten bat egin txarto, probatzeko. Esta nos vamos a comer la de CRI, por ejemplo. Eta aukera bat, zer aukera? Hori izan da bat utzi dudana bete gabe, azkenean. Hori da aukeratxearena hori. Osin zaude, oso no del todo saizatu, que confundimos. El que era bakoitzi, el otro bikoitzi, el otro bakoitzi, el otro bikoitzi. Hola. Ya tenemos en la cabeza fenomenal. Beitu hor bakarrik ikusten du bat, sakatzen baduzu batean, bestea, lesgaitzen da. Bikoitzi eta lehena, bikoitzi. Eta bida, datarena da bakarrik, zue jartzeko data bat edo, baina eske hori batzuetan ez data, nik ez dut ikusten zentxo handirik hemen barruan, baina bueno. Ya está, vale, esan enviar, eta ya está, vale. Ver puntuación, ez baduzu, eta hori ikusten duzu, zure puntuazioa, vale.
Bueno, no nos hizo tan mal. La más fácil, por Dios, pero no la rasugara, Bai, ondo daudena, baina erantzuna ezin dugu ikusi zen den. Ez diegu eman aukera. Dakite ez. Zein den ondo dagoena ez. Bueno, bai, hori ikusten ari zara, respuestas correctas lau eta lau, bai. Hemen daude beste aukera, 60 idazten dute letras eta adibidez hemen. Ni beti esaten diedanez, zenbakien aurrean, hori bokalezatzen diren H, egintzen didatik H lau. Baina niko ezakartzen, Vale. Ja, baina hori da, Horregatik, nik gehitzeko. Horregatik batzuetan batez ere ortografiarekin, honetako galderetan, onartu alduzu pare bat edo hiru, baina jatzen dituzu guztiak. Edo egun, H eta zakiten zenbatu bat, H bat, H bat, claro, nik esatzen bokal esaten direnean zintzeko, baina ere bokal eta... Vale, orain, sortu zenuten pasan egunean gela bat? Sortu zen, venga, sartu gelan, eta egin formulario bat. Vale. Baldin badaukazu bat egin ja, ikilakas ere zala. Hace ginen, nik hau egin fenomenal, porque tuve hasi nire baina horra zen bakari. Ba, bueno, sartu eta egin formulario txiki bat. Joan betetzen. Nahi dozunean, venga. Vale, y ahora qué hago. Seleccionar un tema. Todavía no. Yo quiero crear, trabajo de así como la cuestionario. Y empezamos por aquí. A ver, hay que ponerle título. ¿Y qué ponemos? Ortografía. Yo qué sé, por decir, ¿no? De lo que sea. No, hay que poner eso está toda buena, ¿no? Es muy difícil. No, pues aquí tenéis un diccionario, tenéis que rellenar con una... Bueno, estamos en lengua y ponemos eso en el saco lo de mis... Que no se puede decir. Hay que poner corrige. Ya está, correcto. Venga, y añadimos, y ahora crear, ¿no? Porque añadimos crear, y empezamos a crear un formulario. No, esta no, y esta la línea es la misma de la gente. Sí, ya teníamos. Pregunta, sería formulario y más respuesta. No, vamos por preguntas sin título. No, lo que podemos, tiene que corregir.
Vamos haciendo estas de una en una. Venga, varias. Ponemos algo así, verás que mucho. No, porque esto es esto, lo que no se ve. Varias opciones. Y aquí nos falta... ordenar las esta ya está. Ya está. Si te falta la puntuación, arriba no hay puntos. Escala de ¿le puedo dar? Son pequeños. ¿Dónde se ponía la puntuación? La erantzunen gida. Vale, egiten ari zarete varias opciones, obligatorios, zergatik ez zaizu agertzen erantzunen gida. A ver. Ez, erantzunen gida agertu behar zitzezuen. Horregatik batzuetan, sakatu berriro varias opciones, eta akoratu beste bat, a ver. Casillas edo. Beto, ez zaizu agertzen erantzunen gida, eta hori eta normala. Batzuetan, teknologiak ere baditu bere dakatzak, Validación de respuestas. ¿Hemen bai? Ez, hor normalean, kendu. Kargatu berriro hori, Selecciona por lo menos. Kargatu berriro hori, hor, en la flechita, vale. Eta alde zein da egiten ari zarenan, formulario bat, ez da autografiarena. Vale, sakatu. Eta sakatu. Venga, vale. Badaukazu egi hor, baina, bueno. Venga. Ez, zer egin duzu, Eta gertzen zaizue... Sakatu bestaina horretan. Baina gukipin hiru. Eta orain bai kargatu berriro. Formulario, hemen. Bai. Hori. Bai, baina ez, bueltatu gara el formulario. Bestaina horretan, sin titulo. Jarri titulo bat. Ortografia edo. Hori da, batzuetan niri ere gertatzen zaite, Azten zaite izena eta gero, eta goian baita ere. Aldatu izena. Hor. Eta gero, askotan, zoratzen zara jakiteko zein zen edo non zinen. Sakatu galderan. Hor, galdera barruan. Hor. Vale, eta hor berriro, zergetik agertzen zaizun, berriro. Eta habíamos puesto aquí la de Zuzendu, habíamos puesto corrige. Hori non dago. Varias opciones. Boleo, zergetik ez zaizu agertzen inoiz. Erantzunen gida. Beitu. Ez zu agertzen, baina ez dakiz zergaiti, normalean automatikoki egiten du, ez dugolako egin duzue Classroometik, ala egin duzue formularioetan sartzen. Ala sartu zarete formularioetan. Sartu zarete formularioetan. Ahaztu hori. Ala, hau ahaztuko dugu. Hau ahaztuko dugu. Bai, beitu. Hori da. Eta horregatik esaten dut, Classroomen gaude eta ez gara mugitu behar hortik. Ezertarako. Nik esaten badiot. Hoi zein geroetan gaude, hemen gaude, la de Manuel Pilar. Non dago bestea, bueno, ez dakit ateran duzen, hau da zurea, vale. Itziko dugu dana, vale? Hau da zurea, zure gela,
Lan hau kenduko dugu. Eliminar, vale. Vale. Eta haren bitu, zuek egin duzuen alen izan da, ir a los formularios eta hor sortu. Ez, hemen, ezaten duzu crear la tarea de cuestionario, eta ya está, hor daukazu da cuestionario. Pero diogu izan da lehenengoa, baina gero beste bat. Hori da, sakatzen duzu, eta ja. Claro, hori agertu da lehenengo, eta gero... Eta bitu, eta automatikoki ja, badaukazu automerkean cuestionario. Eta orain bai, agertuko zaizue, hemen, baina hori, las ajustes, vale? Baina hemen bakarrik gauza hau, egin nahi baduzue kanpoko entzat baitare, kendu hau, ez dela ez. Vale? Vale. Bete oiran baia, agertzen duzu. Vale? Venga, galdera batzuk, ezta? Baina orain nahi dugu egin, respuesta corta de párrafo, orduan. Venga. Honen aurrean baditu, validación de respuesta. Hori, ez, hori denora esakatu. Hori beti utzi horrela, vale. ¿Qué es un sustantivo? Orduan nahi dugu respuesta Vale. corta. Vale. Orduan, orain, Baina, clave de bai, respuesta. baina zer onartuko duzu. Hori da. La frase tal cual hori oso zaila da. Claro. No, sí, imposible, ez da. Ezinezkoa, no, sí. Hori da zuzentziko zu. Eskatzen badiozu, paragrafo bat da zuzentziko. Eskatzen badiozu, hitz bateko erantzuna, ba, orduan bai. Bi erantzun, izan alda, bi erantzun posible, aukeratzeko. Bai, baina paragrafoa baldin bada izango da zer luzea. Nola kontrolatzen duzu ondo dago. Aukeratu dugu, zera, nola esan da, eta kuestionario bate barruan, aukeratzeko bat, bildu edo eta beste Bai. Eta zu zuzentzen duzu. Hori gero ikusiko dugu gaina zuzentzen den, eta hori jatzuk, irakurri behar duzu, eta bueno, hala, ondo txarto edo. Berriro atzera. Berriro atzera zelo negitzu. Nola atzera? Hau, atzera, ja. Amaitzen duzuenean? Ez, baina ez dut gure indikar respuestas, baina agian egiteko beste era batera, ez de párrafo corto. De párrafo corto baldin bada, hemen baina bazaudete, 3 puntu. Bazaudete la clave de respuesta. Barroetik eta zeratzeko emetik. Listo. Baina kontuz, ematen ari zara 2 puntu, eta aldatu zer, Eta respuesta korrekta ez duzu zer jarri. Aldatu nahi. Orduan, egin listo. Baina ez dugu nahi hau. Ez, baina orain aldatzen duzu, egin listo. Eta orain, sakatu, eta jazta, bai, respuesta korta, ondo daukazu orain. Baina ez dugu nahi respuesta korta, aldatu. Korta bai onartzen du, hitz bat delako bakarrik. Hitz bat? Noski. Respuesta korta da, hitz bat. Párrafo. Eta hemen adibidez aukera. Baina parraforena... Nahi baditugu, posible da. Bai, noski. Baina parraforena izan da, definizio bat. Bai, eta hori ezin du ordenagailea zuzendu. Hori zuzendu behar duzuzuk. Vale. Noski. Ez que parrafo bat, baldin bada, izango da... Adibidez, egin ze, ¿qué es un sustantivo? ¿Qué zer da? Zure txaten sustantivo, venga. Las palabras que usamos para designar los objetos, personas y demás, ¿es verdad que es? Baina hori, ¿cómo lo controlas para que tiene que controlar exactamente igual, si no otro eso? Eso es lo que lo conocí. No, para decir, a ver, idatziak ditugu bi aukera. Bata izan alda, aukeratzeko ondo egiten du. Nik horregarik honet, bai. Hori da, hori da, bai. Hori bakotxek uste behar du zein motatako galdera erabili, zein helbururako, ez da? Ez un sustantivo, jarri ari duzu, lau, erantzun desberdinak eta bat, ondo bakarrik. Vale, son las palabras que utilizamos para designar las cosas. Son las palabras que utilizamos para calificar las cosas, ¿cierto? Son las palabras que utilizamos para designar acciones, ¿cierto? Eta horrela. Bai, baina hori da bizitza komplikatzea,
Hori. Gero, beste bi hiru txarto daudenak. Baina hori, egiten baduzuna de párrafo es para que gero, zuk, irakurtzeko eta azalteko ondo, bai? Ba. Ahora añadimos desde abajo. Venga, y ponemos, ¿qué ponemos? Queso. Igual chapa. Esta es la típica, a mí corazón y bueno, eso y ponemos otra mano Vale, que nos deja aplicar. Añadimos ahora una vez. Bai. Ez zuk esan diguzu beti ipintzeko hau. Bai, normalean bai. Dejartzen badugu hau, izango litzake... Hori da, atal desberdinak egiten badituzu, batzuk erezagoak beste batzuk zailagoak, segun zein den erantzuna, ondo a los difíciles, txarto a los fáciles. Bai, sakatu, ir a la sección. Zu badituzu egin da jaitzi, más atales, ¿no? Segunda sección, jaitzi gehiago. Jaitzi, esplikatu nion, esan listo. Ez dakitzen eta betan zauden. Bueno, baina sakatu hori irekian. Txikian eta horretan. Bai, eta hori, ir a la sección, uno, solamente tienes uno. Solo que es la sección, pues, pues nada. Vale. Egiten baduzu ja, zuzenean, programa baten dizkizu aukera. Ez dakizu egetik joan zaizun, atera zaizun horren adibidez zuri, atal bat izan elbida egonda. Bai. Orduan, honek esan nahi du, ja... Bai, baina horregatik dinot, igo galdera honetara. Sakatu galdera horretan. Eta berdin, jaitzi bera eta dikatu 3 puntuetan. Vale. Zuri agertzen zaiz orain guztietan ira sección según la respuesta niri lehen ez zitzaidan ateratzen. Ez dakizu gaitik, eta gainerazte zuk ez daukazu, ez da atalik eginda. Zu bakarri daukazu atal bat. Ni suposatzen dut zuzenean, honi, edo hemen sakatzen baduzu, programak egiten du bere lana. Nola bere lana, eta zunda bere lana. Bere lana da, aukera hauek emotea. Bai, joateko otra sección. Bai, baina niri lehen ez zait agertu. Ja. Eta orain uste du galdera batzuetan ez zait agertzen. Está cero. Sí, de cero sube a 1. Igual se puede poner si se analiza, venga, le añadimos ya. Ahora nos queda esta cuadrícula en casillas. Esta no me acuerdo más. Vamos a decir la columna. Esta no es parecida a la anterior. Ah, porque era añadir más. ¿Más de columna? No. Añadir una columna, ¿no? Columna 1 y añadir una columna. En esta de aquí. No, que viene aquí. La una.
Bueno, y esta parece restringido como para que ya la puta de las columnas ponemos ya yo quiero una que tenga una porque es muy simpática, no tiene y lapicero búho melón, quiero una Bai. ordenador, uy, esa la tengo que quitar. Y ahora hacemos esto, ordenamos las filas, clave de respuesta. Bueno, venga, joango gara bueltatzen, ikusteko nola zuzendu, bale? Venga, joan amaitzen formularioa egiten ari bazarete, eta venga. Joango gara bueltatzen konferentziara, bale? Y ahora cuando acabamos, enviar. Ezerrek, hori egiten duzu askotan, ezerrek, itzi eta kito. Itzi pestaña eta jazta. Itzi pestaña. Itzi pestaña eta punto. Partekatzen duzu zuke ikasleekin kuestionarioa, zaudenean... Ba, berak egiten du. Baina dinos, orain egon gara egiten, eta egiten dugun bitartean haiek ere ikus daitezke. Ez, publikatu arte. Publikatu behar duzu haiek ikusi. Lana publikatu arte. Zabeza partekatzen momentuan publikatu arte. Publikatu arte. Publikatu behar duzu. Froga bat egin genuen, eta haiek ikusi zuten froga. Ez, behitu, itzi, egin guardar eta itzi. Vale, orain itzi pestaña. Goio kuiko itzi. Ya está, behitu. Orain dik ez dago publikatuta. Jarri zena, bestela ez du jarri zen bat. Lanari. Orain publikatuko duzu. Vale, crear tarea. Crear tarea. Y hasta que no la crees, los alumnos no la ven. Ah, vale. Vale. Pero con esto lo que podemos hacer es que no hemos quitado restringir o lo hemos restringido. No la verdad. Utzi duzue restringido al pilar. Baina, bueno, berdin da. Pero con el clic ahí quiere decir que lo ven los del pilar. Restringir a es que lo ven los del pilar. Bakarrik del pilar, ikusten. Beste eskola batzuetako bat. Bueno, venga, bueltatuko gara. Venga, venga, ala. Egin galderak orain orokorrean, vale? Eta galderaren bat, egin nahi baduzue txatean, edo momentu batean mikrofonoz, ba egin, vale? Txatean ez dago ezer, baina arazoren bat aurkitu baduzu edo galderaren bat, ba egin alduzu, vale? Momentu batean asko deskontrolatzen ez bagara, egin alduzu eagoz eta link entzungo dizuet, espero dut, entzutea, edo txatean, vale? Bueno, venga, egin duzue hori formularioa, eta orain ikusiko dut, nik egin dudana, zenbatek erantzun duten. Banago nire gelan, eta ikasgelako lanean, hemen maten, badaukat 13 entregatutakoak. Vale? Bueno, sakatuko dut, entregatu dutenak edo, 13 daude entregatu gabe baita,
hemen agertzen dira berriro. Entregatutakoak 13, esleitatuak 13. Eta hemen berdin, zuta benetan ja nota jartzeko zuzen, bale? Badaukat aukera. Eta hemen esleituta daudenak, entregatu ez dutenak. Bale. Eta bitu, hemen badago botoi bat, importatu emaitzak. Zakatzen badut ja zuzen, pumba, jarriko dizkit. Bakoitzari bere emaitzak. Horregatik lehen botoi hori importantea zen. Bale? Venga, bueltatuko naiz. Banengoen, gelan, ikasgelako lanean sakatu, venga, sakatuko dut, mate, eta entregatutakoak hemen, formularioan, entregatu, amairu. Venga, badaukago hemen, eta hemen daukago orduan, importatu emaitzak. Jazta, sakatzen badut, gogoratu lehen zegoen botoi hori, vale? Lanean barruan, laneko lehioan, importatu emaitzak. Baiazta, importatu emaitzak, importatu. Eta notak jarriko dira zuzen. Vale? Jazta. Hor daude guztiak, jarrika zuzen. Ziriborroan daude, oraindik ez diet bueltatu ikasleei. Vale? Orduan, hau zen alda momentua lehen komentatzen nuena. Kontuz saretarenak edo puntu bat lerro bakoitzean, orduan hori ematen du mi importantzia gehiago ematen duzula. Orain zuk hemen egin alduzu pizka bat kontu hori, eta esan, eske honek ez da 7. Hau da, bada 6, galdera batzu zirelako besteak, eta ez dakize, bale? Orduan jarriko dio 6 bat, eta jazta, aldatu aldio nota, ez eta importatu, bale? Venga, orduan ja, prez ditu danean notak, orduan bai ja sakatzen ditu tiro puntuetan, eta banan, banoa itzultzen. Nahi badut, iruzki bat egin da. Oso ondo egin duzu, eta primeran, eta eta itzultzen diot. Vale? Eta horrela, banan, banoa guztiak itzultzen. Noski, nota jarri baino lehen, itzuli baino lehen, komenitzeko ikustea, non okertu diren, zer egin duten ondo, eta zer egin duten txarto. Vale? Batzuetan nota gauza bat da, eta gero ikusi behar dugu zeintzu diren txarto egin dutenak eta ondo egin dutenak. Sakatzen badut formularioan, sakatzen badut formularioan bertan, ageritzen zaiz formularioa. Eta, estamos berrio. Venga, behar da jarri dio bati nota, eta orduan joan da bere formulariora bakarrik, bale? Venga, bueltatuko gara orduan ikasgelako lanera, sakatuko dut formularioan, bale? Eta banoa formulariora, sakatzen badut ikasgelako lanean formularioan zuzen, banoa formulariora. Eta hemen, badaukat aukera betetzeko, baina, nik ez etarako. Badaukat editatzeko botoi bat. Formularioa editatzeko berriro. Sakatzen dut editatzeko arkatzean, hori nik bakarrik, noski daukat. Irakaslean naizelako. Inor gehiago hori ezaio ateratzen, bale? Eta orain bai daukat ja, hemen galderak, eta hemen erantzunak. Eta hori da orain interesatzen zaidana. Erantzunak. Eta 3 eratan ikusi alditut erantzunak. Ikusi aldut laburpen bat, lehenengo galderan, estadistikak, guztioko puntuen banaketa, puntuak, eta bale? Gero, 4 gehi 4 galderari, 2 erantzun dute, 6, bale? Puntuazioak, bakoitzaren puntuazioa, badaukatoria. 2 gehi 2, zenbatek erantzun dute 4, 11, zenbatek 3, zenbat 5, bale? Hemen berdin. Hor ditugu, estadistika batzuk, sakatzen badugu galdera, ikusiko ditugu estadistika horiek, baina galderaz galdera, banan, eta bada gehien interesatzen zaiguna da, banakaua. Eta hemen jabai, ikusi aldut, guztien, horregatik esaten dizuen lehen, bale? Recopilar los correos, ondo etortzen da, gero jakiteko norden bakotxa, bale? I Markinez, ze erantzun du, lehenengoan 3, bigarrenean,
Gero 4, gero 6, baditut bere erantzun guztiak hemen. Vale? Orduan ja bai hemen, ikusi aldu zer egin duen ondo, zer egin duen txarto. Joan naiz banan ikusten bakoitzaren nota, edo ben basakatzen badut, nahi dudanaren nota. Vale? Eta orduan ja hor ikusiko dut banan dauden edo erantzun dituen guztiak. Zeintzuk izan diren erantzunak. Ya está, vale? Zuzentzen dudanean edo ikusten dudanean, hemen izango litzateke momentua zuzentzeko baitare hori eman badio galdera bat, paragrafo bat egiteko, hemen zuzenduko nuke orain, vale? Irakurriko nuke paragrafoa eta jarriko nioke nota bat. Bale, guztia zuzenduta dagoenean, hori, jazta, berriro, banoa ja jartzen, inportatu ditu lehen emaitzak, berriro ateratzen zaite inportatzeko, eta ja banoa bueltatzen, bale? Banoa bueltatzen, banan, emaitza guztia. Orduan, behitu, simple, automatikoa eta erreza. Horregatik esaten dizuen. Hemen egon da arazo bat, adibidez. Batzu sartu dira formulario batean, formularioetan, baina formularioetatik, ez klasdunenetik, eta orduan ez zeukaten aukera erantzunen gida, ez zitzaion agertzen, erantzunen gida. Zergaitik ez zelako azterketa bat, haie bihurtu behar ziren. Baina klarrunek egiten du zuzen azterketa, ez dago inolako arazorik. Horregatik esaten dizuet, ez da ezertarako atera behar klarrunetik. Bai mugitzen gara leku desberdinetan, formularioetan, Gmailen, kalendarren nahi badugu, leku desberdinetan mugitzen gara. Miten konferentzian orain ikusiko dugu. Baina ez gara ezertarako atera behar klarrunetik. Hori da bantaia. Dana bateratuta hor, eta dana leku berean. Pasen egunan, hori, komentarioa, eta aurre eskuntzan, eta nik berri institutu. Bai, naiz eta bideo bat jartzeko, zer jartzeko. Aztazkenean, batzuk hasi zile egiten aurre eskuntzakoak, eta jarri zituzten adibidez danean argazkiak. Eta materiala modua jartzen zuen, gelako argazkiak. Eta hala, hori ikustea zituzten umeek, gelako argazkiak. Zite batean bezala, edo beste leko batean bezala. Vale? Baina hemen egin alda baita ere. Azken finean gero hemen da, pizka bat ez dakit imaginazioa, edo baita ere batzuetan, egitea eta ikustea erabilera desberdinak. Pilo bat izan aldu. Baita ere lanak sortzeko, galderak sortzeko eta bale? Beti imaginazioa, al poder edo. Eta hor bertan, gauza desberdinak egin daitezke. Venga, gaude ja formularioarekin, amaituko dugu ikusten jendearena berriro iaia birpasaketa bat da, eta notak eta kite, bale? Bueno, jendearekin, gogoratu, hemen zegoela aukera, ez dakit, importante bat, eta da, pikatzen badugu batean, ekintza barruan, zegoen desaktibatu iruzkinak egiteko aukera, bale? Txarto egiten baditu, kendu aldugu, baimena. Eta botoi txikian, hemen agertu zaigu gonbidatu tutoriak gogoratu. Gonbidatzen ditut, korreo berdinarekin, ikaslearen korreoarekin edo desberdinarekin, hobe desberdina, ikasleak ez ikusteko zeo pribatua bidaltzen badioso aitari edamari, bale? Hobe korreo desberdina izatea, eta hortik gonbidatu aldituzue, bale? Eta gero hemendik, bertatik, bidali mezu bat. Tutoria gonbidaturik badago, ez dakit baten bate egongo den, badamen, nire froga batean, badago bat gonbidatuta ja, bale? Gonbidatuta baldin badauka tutorea, agertzen da hemen izena, eta hemen puntuetan agertzen da baitare aukera mezu bat bidaltzeko tutoreari. Badaka aukera bidaltzeko ikasleari, eta baitare tutoreari. Berdina baldin bada noski, ez dago desberdintasunik. Baina gurasoen helbidea desberdina baldin bada, bueno. Venga, eta notak. Notetan, geneukan, biztaratzeko guztiak batera, dauden ariketetan, baina hemen bakarrik biztaratu bat ditugu. Batzuk horretik daude ziriborroan, lehen ez dizkiet bueltatu, bale? Hemen dik ere bueltatu aldiet berriro. Bale? Lehen,
formularioen notak bakarrik bati bueltatu dio, beste ez. Baina hemendik ere bueltatu aldie, vale? Eta gero zaten genuen, deskargatu alda estel bat, eta nondik, hemendik ez, naiz eta notak izan, notak atala, hemendik ez dira deskargatzen notak formularioan. Deskargatzen dira notak jartzen dugun lekutik. Hori da, baldin banoa lan batetara, mate eta formularioa, baldin banoa lan horretara, bueno, hemendik hobeto, entregatu gara, edo hemendik berdin da, bale? Hemen nota jartzeko horria da, eta orduan, bai, torlojo txiki horretan, agertzen da kopiatu kalifikazio guztiak, bale? Eta pasaren egunean esaten nuen baitare, kontuz, bidaltzen ditu guztiak, sortzen dituen kalkulo horri guztiak, kokatzen ditu leku berean, eta orduan gero da pizka bat nahazte borrazte bat, bale? Gogoratu eta berriro, naiz eta ez behar, Driven sortzen da karpeta bat Classroom izenarekin, automatikoki, ez dugu zer egin behar. Eta hor, Classroom karpeta horretan, badaude nire gela guztiak. Nire gela guztiak. Manual Pilar, gana goi ziren frogak. Froga batzuk eta ez dakizen. Eta hor, kokatzen dira, orain eskatu diodan kalkulo horria. Guztiak batera. Orduan pizka bat, gainera izena, kalifikazioa Manual Pilar, data eta dakizen. Bueno, datarekin jakin aldu zein den azkena. Nire gomendioa deskargatzen duzuenean, hemen dago deskargaturik, egiten dudana da fitxategia eta mugitu. Vale? Ez dakit mugitu dituzuen Driven dokumentuak, baina esaten badiot mugitzeko dokumentu bat, agertzen zait horrelako menu txiki bat. Eta agertzen zaila zuzen Classroom karpetan. Orduan, non kokatu nahi dut nik kalkulo horri hau? Gela horretan, monoa gelar edo Manual Pilar gelan, jazta. Mugitu ona, ekarri ona, eta jazta. Eta orain badauka ja, bere karpetan ondo kokatuta. Vale? Ekiditzen dut, pizka bat, arazo hori. Lehen neukan arazoa, hemen Classroom, Manual Pilar, suposatzen dut izango dela lehenengoa. Ez, bestea, zekatu dut bigarrena. Bale, lehenengoa, hau. Bestea ziret, hor dago ja, kalifikazioak, monoa, bale? El Pilar, hor barruan. Bueno, gutxi gora bera, hori da dana, ikusiko dugu hori gauza bare bat, horrengo egunean batez ere egingo dugu praktika, orduan, horrengo egunerako, prestatu ja zuen gera, bale? Nik badakit, zobera, nola zaudeten denborarekin, beti berdin. Denbora gutxi, gauzak egiteko, eskolan behar bada eserrez, edo ateratzen duzu etxean edo batzuetan ezin, eta denbora arazo larria da. Horrengo egunean, 2 orduak dedikatu ditugu, bakoitza ja bere gela pizka bat antolatzeko, izateko ja prest. Baldin baditu zeia omen korreoak, gurasoen korreoak eta bar, venga, hasiko gara prestatzen. Eta hartu gai bat, eta nez eta zer simple egin, material pizka bat utzi, lan txiki bat eskatu edo galdetegi txiki bat egin, lan egiten ari zareten gauzaren bati buruz, hasi algara ja pizka bat lan egiten, bale? Venga, baina joango naiz orain aurkezpenera. Pero gurasoen korreoak ere izan behar ditugu. Gonbidatu nahi badituzu tutoreak eta korreo desberdin batekin, bale? Venga, gauza pare bat. Classroom importantea baita ere gauza bategatik. Gero eta plataforma gehiago integratzen dira Classroomekin. Liveboardsheet erabili duzuen? Liveboardsheet? Vale. Non dago hemen eskape? Vale. Venga, ikusiko dugu pizka bat Liveboardsheet zer den, vale? Pipi. Ai. Egingo du gauza bat. Joango naiz beste kontu batekin. Nire kontuarekin hori dudalako fitxa batzuk, bale? Sortzeko.
dut adibidez, Barbantzu ipuina. Bale, Lightworksi da leku bat fitxa interaktiboak egiteko, bale? Erreza da, eta nik aurten emango dut ikastaroa baita ere leku batzuetan, eskola batzuetan. Pentsatu baita ere, hemen egingo dituzu 5 egunetako formakuntza, baina, bueno. Baina hau da, urrengo pausoa ja, eta batez ere konfinamenduan. Batzuetan azten gara fitxekin, papera, umeak ez dauka impresorarik askotan, gehienetan, eta orduan, bueno, arazoa. Hau da, metodo oso simple bat egiteko, fitxa interaktibo bat. Egiten du hor bertan interneten, eta zuri baita ere llegatzen zaizu nota eta dana. Vale? Eta bakarrik hartu behar duzu PDF bat eta pizka bat moldatu. Ez da zaila, Ez da zaila. Noski, azken finean da berriro fitxa bat, baina bintzat pauso bat da, ja ez da papera, ja interaktiboa da, ematen dizu nota. Umearen txada beste ikuspegi bat edo beste ikuspuntu batetik ikustea, ezta? Bueno, hemen sortzen dira fitxak, nik adibidez badaukat sortuta Barbantzu ipuinarekin, entzuten dute Barbantzu ipuina, YouTubeen dagoena, eta erantzuten dituzte galderak. Jazta, bale? Badoaz erantzuten galderak, norekin bizitzen Barbantzu, ala, ama eta aitarekin, jazta. Bale? Eta gero, zuria llegatzen zaizu emaitza. Bueno, hori da Lightworksi horria, badago horrelako horri pilo bat sortzeko ariketa interaktiboak ikasleekin. Eta hori, nire ustez urrengo pausoa da, lehenengoa da, bueno, Classroom hasiko naiz erabiltzen, eta gero, venga, aktibitate gehiago bilatuko du. Bueno, babitu hemen, badago, añadir a Google Classroom. Hala, hartzen dut fitxa hau, ematen dio, eta añadir a Google Classroom, eta jazta, eta sartzen dit Google Classroomen, automatikoki, lan bat bezala. Partekatu Classroom zerbitzuan, hautatu ikasgela, hemen ez daukazuena, banago beste, baina, bueno, ez da gertzen zuen gela. Baina, bueno, hartzen du gela, banago beste kontu batekin. Aukeratu ekintza, zer izango da? Materiala, lana, izango da lan bat. Jazta, jarraitu. Eta jazta, badauka gela horretan, zeigarrena bagatza, hori da beste bat, pasain urteko aflogak egiten, badauka jala lan da. Automatikoki, bale? Automatikoki sartuta gela horretan. Bueno, gero eta horrelako horri gehiago dago interneten, bale? Bale. Gero eta horri gehiago. Edo, web gehiago. Badago botoi bat, integratoen Classroom, eta jazta. Venga, bigarrena. Badakizu zer diren gehigarriak, pasaren egunean hitz egin genuen pizkatxo bat garri, aiei buruz. Lehen agertzen ziren hemen guztia jarraian, orain aldatu dugu Googleek eta utzi du hemen botoi bat, eta hemen daude, pin, jarri aldituzun gehigarriak. Gehigarria dira programa txikiak, gehitzeko ekintzak a Google Chrome. Nik hemen daukat adibidez, atu Google Chrome, eta Classroom Plus ez da bila oso ondo, ez dakit nik nola doan, bale? Baina hemen deskargatzen dira. Estentzioa deskargatzeko, joaten da normalean a Chrome Web Store, hemen daukazu lotura adibidez, deskargatzeko, eta da Add to Google Chrome, bale? Edo Add to Classroom. Berdin, nire ateratzen zaidez instalatu bidauka dalako, zure aterako zaizue instalar, bale? Baina, suposatu, edozin horretan zaudetela, honetan adibidez, edozin horretan interneten, bale? Hartzen baduzue horri, eta Add to Google Classroom gehigarria, agertzen da hor, botoi txiki bat, sakatzen duzue, eta jazta, a Google Classroom, horri. Jazta, automatikoki, berriro, hautatu ikasgela, hautatzen dut ikasgela, orain bai Manuel Pilar, kontu horrekin nagoelako, zer izango da materiala, adibidez konsulta materiala, web horri bat baldin bada, eta jazta, jarraitu, eta badaukat egin da lana en Classroom, edo materiala, ezer gehiagorik egin gabe, bale? Orduan,
horrelako estensioak izatea, importantea. Gauzak automatizatzeko, eta, jartzen dio, joaten da, horrela, bale? Izena jartzeko egaia, eta baina jazta. Badauka sortuta lana, klarrunen, automatikoki, bale? Eta gero, azkena, ez dakit telegrama erabiltzen duzuen, telegram, baina telegram da WhatsApp antzekoa, hori txatak egiteko, eta baina asko zabalagoa alde batzuetatik. Asko erabiltzen dira taldeak. Eta badago talde pilo bat hezkuntzari buruz erlazionaturik. Eta badago talde bat dena Klarrun taldea. Eta hor dago ez dakit piko persona, eta noizean behin publikatzen, pin zer egiten duten Klarrunen, edo arazoa konpontzen, laguntza eskatzen, eta dakitzen. Bale? Nitze baduzue telegramen, baldin badaukazue, batzuetan pizka bat astunak, buin dakitzen bat mezu, baina noizean behin etorri alda ondo pizka bat partekatzeko gauzak, eta ikusteko, bale? Gauza batzuk. Bale, eta... bazegoen beste bat? Bai, eta azkenengoan utzi dizuet, baitare, hiru lotura interesgarri, bale? Bada, Google Suite ikastaroa, pasaren urtean egin nuen ikastaroa, Google Suite osoa, bale? Gmail kalendar kontaktuak, segurtasun kontuak, Klarrun zitez, hor badaukazu denetarik, bideoekin, bale? Bideoekin jarrita edo. Zuzen, baitare, hemen dago YouTubeko kanal bat, ez da YouTube kanal. Hemen badaukazue, irakasleentzako zitea baitare, eta hemen badaukazue batez ere hori importantea dena, hausotuta dago mota guztietako informazioa emateko. Baina hori importantea da ikasleak etxean, interneten bidez nola lan egin, zein liburu zeila mota bidali, eta bale? Eta azkenengoan, Google laguntza ofiziala. Google badauka laguntza ofiziala, website nahiko majua, nahiko ondo, eta nahiko argia, denetarik dauka, eta bakarrik joan behar zara, nahi duzun aplikaziora, pin, eta laguntza pilo bat daukazu. Bale? Iruzteka horietan. Bale, venga, horri hautziko dugu, bale? Eta hurrengo gunean, hori, ekarri prest, izango da zuek lan egiteko, 2 ordu guztiak, beha dedikatuko dugu pizka bat, dedikatu aldugu laurden bat, 20 minutu, ikusteko pizka bat hobeto ja, el Meet, konferentziak eta bar, eta Loom, pantalla grabatzearena, hori ikusten dira 20 minututan, eta gero ja zuek, hori, zuen gela, prestatzera, egitera, eta martxan jartzea, bale? Venga, bale, horrengo asteran. Venga. Bai. Nik ez daukat, badaukat, materiala eta lana, baina nik uste dut txikientzat, agian hobeta dena zartzea lana barruan, zu haiek behar duten gauza guztiak, hor posiblea da. Bai. Nik uste dut hori da nagusientzat. Txikientzat planteatzea lana, zein da jartzen diozu. Hori da. Agur, mila esker. Zein da jartzen diozu. Lana baldin bada, lana normalia izango da jaztea, edo, baldin ez gara horrelako ariketa bat, entzumen bat adibidez. Entzumen bat, pinpikatu behar dut, eta hori lan bat da, gero nota jasoko duzuelako. Materiala da bakarrik hori, materiala segun, egingo nuke dira itasuna, ebaluatu nahi dut, orduan lana. Nota nahi dut, lana. Entu nota nahi, materiala hori oso ardi, harik badaukate oso ardi horrelako gauzak, ez dela da. Zein maietan zauden? Ni ingelesan ematen. Denetarik orduan. Denetarik orduan. Orduan, claro. Ez que txikientzat planteatu behar duzu edo ariketa lan mota. Ia zer genuen pizka bat, beste neska batekin beraz zekien, eta beraz hartu zen guztiak, eta ni hasieran, amaieran, zeo ikasi nuen, baina bueno. Ingelesean izango duzu material pilo, benetan,
Laiko ziklo horretan, adibidez, ingelesez ziur dagoela, eske milaka eta milaka, Eta betu zerreza, pun, añadira klarun eta jazta, eta zuzen, egin da. Eta horri gehiagotan, ziur, izango duzula jolasak eta horrelako gauzak, añadira klarun. Arkitzen baduzu gotoi hori, jazta. Zaten duzu, ala, zuzen. Vale, pues mila esker. Vale, venga, vale, agur.